Editorea izan da, ez duzu bakarrik eskaleta egiten, erredakzioa ere nolabait funtzionatzen edo martxan jarri behar duzu eta ez da erraza izango hori kudeatzea, ez da, nola motibatu jendeaz, azkenean guzti hori ez zaizkigu gai guztiak gustatzen edo nola egiten duzu hori? Begira, editore postu eskaini zidatenean izan nuen zalantza edo kezka nagusietako bat hori izan zen. Nola kudeatu, ez da ordutegi erraza, ez goizeko 6:30 sartzen den jendea, bakoitzak etxetik dakarren nekearekin da gainontzekoarekin edo baneukan kezka puntu bat horrekin. Nik uste dut lortzen ari garela, zorionez eta hau bai da nire punturik politenetako bat nik uste dut, umoretsu etortzen naizela lanera. Eta hor badagoela lan bat, motivazio lan bat, ez gara bereziki lantalde handi ere ez, kudeaketa hori buruz egin behar da, beti ez pertsona berdinei marroi horiek jartzen eta motibatzen, ez da? Azkenean nik uste dut programa honek eskaintzen digula horretarako tartea, bakoitzak bere ekarpenak egiteko tartea, badira zulotxo batzuk motivazio hori aurkitzeko. Baina 6:30 sartzeak nik uste dut lantaldea bera izugarri nekatzen duela. Bai, eta familia bat bezala zarete, ez da? Bai, eta askotan proposamenak eta egiterakoan askotan gogoratzen gara, ez da? Kontxa hau egin dezaket, eta nik uste dut familia horretara eta lortzen ari garela, badoala pixkanaga jende gehiago batzen da, jendeak oroitzen dela gutaz, eta ez da gutxi. Elkarrizketak egitea ere egokitzen zaizu, askotan politikariekin egoten zara, nolakoak dira politikariak distantzia laburrean? Nik oro esango nuke, eman dudala hor kolpe positibo bat. Askotan bakoitzak norberak irudikatzen duelako pertsona hori telebistan edo medioetan ezagutzen duenaren arabera nolakoa izan behar den, baina askotan oroar sorpresa positiboak izan dira, askoz ere atseginagoak direlako. Eta elkarrizketen mundua, beti amaitzen dut elkarrizketa, sensazio berarekin, zerbait garrantzitsua galdetu gabe utzi dudala. Bai. Beti. Baina hori da, ez da, une oro zeure burua hobetzen joateko zeure burua estutze hori. Eta estutzeaz ari naizela, politikariak estutzea gustatzen zaizu? Bueno, nik uste dut egin beharreko galderak egitea gustatzen zaidala, zalantzarik baldin badaukagu galdetzea. Askotan pentsatze hutsak esan digun politikari horrek zerbait esaten digu, eta uste dugu jakin beharko genukela. Baina benetan argi baldin badaukat ez dakidala zer den galdetu egingo diot. Eta horra askotan harrapatzen dituzu sorpresaz, argumentu nagusi horren bueltan gabiltzalako, baina inork ez diolako zuzenean galdetu, baina hau zer da. Ez dut uste medio publiko batean, askotan gure bete beharra ere estu asun horretaraino eramatea denik elkarrizketatuak. Egin beharreko galderak bai, baina beti ere aparteko presiorik izan gabe.